Noiz da zuentzat ni atxilotzeko une gokia. Guretzat ez dago atxiloketak emateko une gokirik. Bizi dugun garai berri honetan, PNV-ek erabaki egin beharko du Espainiaren eskutik helduta jarraitu edo Euskal Herriaren aldeko autua egin beingoz. Jakin, Euskal Herriaren aldeko autua egitera gombidatzen zaituztegula ongi etorriak izango zarete herri arrezira. Ez dakit, gutu nau zure eskuetara aiegatu, aiegatuko denerako atxilotua eta kartzelan egongo otena izen. Bitarte honetan, gonbidapen zintzo eta zuzena egiten dizut ondarroara etor zaitezen. Eta honetaz, guztiaz, hitz egin dezagun.